Betileen algoritmoa. Algoritmo guztietan bezala zenbakien deskonposaketarekin jokatuko dugu. Vertikalean jarriko ditugu eta bi zifra gehi bi zifra batzeko erabiliko dugu. 40 gehi 30, 70. 7 gehi 4, 11. 70 gehi 11, 81. Beste bat. 37 gehi 86, 80 gehi 30, 110. 7 gehi 6, 13. 110 gehi 13, 123. Berrogeita hemeretzi gehi 75. Berrogeita hamar gehi 60, 110. Bederatzi gehi 5, 14. 110 gehi 14, 124.